Wikimedia Commons multimedia fitxategien mundu mailako biltegi online handienetakoa da. Bere zerbitzarien barruan, irudi, bideo, audio eta mota guztietako fitxategiak daude. Wikimedia Commonsek ez ditu onartzen beste batzuek sortutako obrak, beste batzuek sortutako obretan oinarritutakoak eta horien argazkiak. Horrek esan nahi du, ezin dituzula beste pertsona baten obrak igo. Zehazki, logoak, diskoen azalak, viniloenak, CD-enak, DVD-enak eta Blu-ray-enak. Promozioko argazkiak, pantalla irudiak, telebistako programenak, pelikulenak eta programa informatikoenak. Marrazkirik ere ezingo duzu igo. Ez liburuetakoak, ez telebistakoak, ez pelikuletako pertsonaienak. Zuk marraztu badituzu ere, ezin dituzu igo. Interneteko irudi gehienak eta zure erretratuak ere hortxe sartzen dira, argazkilariaren baimena ez baduzu. Beste baten obra igo dezakezu, baldin eta autoreak baimena ematen badu ura erabiltzeko, kopiatzeko, aldatzeko edota saltzeko. Hau da, autoreak lizentzia bateragarri batean argitaratzeko baimena ematen badu, egin dezakezu. Berdin balio dute, legez edo itun internazionalez, domeinu publikoan dauden obrak. Gure lanak igo ditzakegu, beti ere, bateragarria den lizentzia badu eta Wikimedia Commonsen egoteko aipagarria bada. Gehien bat Creative Commons lizentziak erabili daitezke, beti ere elkarbanatze eta erabilera askea baimentzen duten obrak badira. Baita horien komertzializazioa baimentzen badute ere. Gainera, Free Art License, GFDL eta Open Data Commons lizentzia faltsuak erabiltzea baimenduta dago datu baseetarako. Bideoak WebM eta OGG, audioak OGG, FLAC, Vorbis eta Speex. Irudiak JPG, PNG, SVG, GIF eta TIFF. Fitxategiak DJVU eta PDF. Wikimedia Commonsek proposatzen dituen formato hauek irekiak eta askeak dira.